Luko plazan, Iruñeko jaietan orain arte gertatutako eraso matxistak salatzeko. Erasoen aurkako elkartasuna adierazteko, ezi moreekin aramaun bat osatu zuten protestara bertaratutakoek. Poliziaren datuen arabera, 15 izan dira orain arte jasotako erasoak, baina mugimendu feministak 20 eraso baino gehiago izan direla adierazi du. 11 gizon atxilotu dituzte 15 eraso horietako batzuekin lotuta. Uztailaren 23rako hauteskunde kanpaina ezoiko hasi dugu, eta horren harira atzo gauean izan zen Alderdi Sozialistako Sánchez eta PPko Feijóoren arteko piko eztabaida bakarra. Espainiako gobernuko presidente izateko bi hautagai nagusien arteko eztabaida beroa izan zen, elkarri gezurrak leporatzea eskain, norgehiagoka ibili ziren. Eztabaidaren aurrean Eusko Alderdi Jeltzaleak dio ez dituela Euskadirentzako konponbideak azaldu eta ez bata eta ez bestea ez dituztela gustoko. EH Bilduren iritziz, batarentzat zein bestearentzat ezker independentista eta soberanista funtseskoa eta erabakigarria da. Bizkaiko Sumar alderdiak zarataz beteriko eztabaida izan dela dio eta beste alternatiba batzuk ere badirela. Eta Voxek nazista eta soro deitu dio Sánchezi, baina Feijóoren jarrera ere kritikatu du proposatutako abstentzioagatik. Madrilgo Auzitegi Konstituzionalak pasaden astean hartu zuen erabakia gaitzetsi eta euskaraz aritzen diren udalei babesa adierazteko elkarretaratzeak egin dituzte Zarautzen, Arrasaten eta Mutrikun. Ostiralean udalerri euskaldunen mankomunitateko 125 alkate eta hautetsi egin zuten agerraldia epaia salatzeko eta euskaraz lanean jarraituko dutela adierazteko. Oraingoan herritarrak aldarrikapenarekin bat egin ahal izan dute. Eta gaur Guillermo Presa Arabako Sumar alderdiko kide izan dugu eguerdiko magazinean eta albistegiaren ostean bere elkarrizketarekin utziko zituztegu. Kanpaina hau erronka pertsonal bat da, zerrenda burua nahi zen lehenengo aldia delako, baina gogoz hartu dut. Uste dut Yolanda Díazen lidergoak berriro berpiztu dituela esperantzak, nahiak gure militantzian eta berez kanpaina on bat egiteko nahiekin. Ingurumenari helduz Nafarroan bero bolada handia izango dute gaur, abisu laranja ezarri dute eguerditik iluntzera arte. Lehorteari aurre egiteko bestalde iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean Euskal Autonomia Erkidegoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta presioen garestitzeari aurre egiteko abereentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Andra Mari Zuriaren txapelketa bueltan da, abuztuaren 4tik 8 hogeta pilotalekuan jokatuko da, pilotari bikainak bilduko ditu 2023ko txapelketak. Sarrerak Entradas Fronton web orriaren bitartez erosi ahal izango dira. Kaixo eguerdion, atzo iluntzean Iruñerriko mugimendu feministak deitua 100 pertsona bildu ziren Iruñeko Gaztelu plazan, Iruñako jaietan orain arte gertatutako eraso matxistak salatzeko. Erasoen aurkako elkartasuna adierazteko, ari morearekin 11 bat osatu zuten protestara bertaratutakoek. Poliziaren datuen arabera 15 izan dira orain arte jasotako erasoak, baina mugimendu feministak 20 eraso baino gehiago izan direla adierazi du. 11 gizon atxilotu dituzte 15 eraso horietako batzuekin lotuta. Leire dugu kameraren beste aldean, Iruñatik, San Ferminetako 6. egunean hainbat eraso matxista salatu dira. Atzo mugimendu feministak eta Iruñerriko udalak deitutako kontzentrazioa izan ere, batez ere uztailaren 8an izandako bortxaketagatik eta baita festa egun hauetan zehar salatu diren 20 agresio matxistagatik. Konta iguzu. Agresio matxistei gaitzespena irmoki salatzeko, atzo kontzentrazioa izan zen Iruñeko Gaztelu enparantzan. Sanferminen 5. egunean, momentuz 15 agresio eta 11 atxilotu izan ziren foruzaingoaren arabera. Baina mugimendu feministak 20 agresio baino gehiago izan direla salatu du. Uztailaren 8an bortxaketa salaketa izan duzen Iruñan. Ustezko bortxatzailea karrikan da, karguekin eta biktima
biktimarekiko aldentze aginduarekin. Mugimendu feministatik zein Iruñako udaletik atzo elkarrekin deialdia egin zuten Gaztelu plazako kontzentraziorako. Festetan ez inon agresioek tokirik ez dutela adierazteko. Iruñeko Gaztelu plaza txiki geratu zen atzo. Zoritzarrez beste behin ere, eta kasi urtero deialdi hau egin behar da, uztailaren 8an egondako eraso sexual batengatik, baina horretaz gain ere esatea eta salatzea ere horren beste eraso egon direla, 20 bat baino gehiago ja bosgarren egun honetan, ez? Eta hori da, gure nahia da salatzea alde batetik eraso sexual hori, baina baitere beste guztiak ere, batez ere azken urteekin konparatuta eta kontutan eukiz jaiaren zein momentuan gauden, asko gehitu direlako intentsitate bazuko eraso sexista hori. Leire, atzo San Ferminen 5. eguna izan zen eta herri San Ferminak ospatzeko egunare bai. Festa hauetan txosnarik ez dagoen arren, herri San Ferminak egun bakarreko alternatiba prestatu du. Baskari herrikoia, txosna kontzertuekin nola iragantzen eguna? Festako ekuatorera heldu ginen atzo eta asteburuko jendeketa gibelean utzita nabari da Iruña pixko bat ustu dela eta jende gutxiago dagoela karriketan. Atzo herri San Ferminen eguna izan zen eta aurten ere txosnak paratzeko debekuak eta herriko eta katakrak bezalako egitarauak isunen mehatxupean bertan bera utzirik, herritik eta herriarentzat sortutako herri San Ferminak ospatu ziren dena egun bakarrean. Jende asko hurbildu zen herri San Ferminetara, dudarik gabe beroa izan zen protagonista nagusia. Leire, zu saltzeoan ibili zinen jendeari gauzak galdetzen, ezta? Alerta hori eta Liranjan izan gara bai atzo eta bai gaur Iruñean eta baita Nafarroako herriberan ere. Eta zorionez, gauetan aski freskatzen duen arren eta hiriko pixka bat sartzen den, atzo herri San Ferminetan egin zuen berozapa izugarria izan zen. Mota guztietako tramankuluak ikusi genituen beroari aurre egiteko. Super ongi egon gara, oso gustora. Kostatu zaigu itzala aurkitzea, baina mugitu txiringito osoa eta hemen gaude super gustora. Bai, oso gustora, janaria zegoen oso goxoa. Beroa izan ezik beste guztia primeran. Janaria super goxoa eta dena super ondo. Resaka pasatzen, giro politakin, lagun artean, primeran. Kriston beroa, baina giro ederra dugu. Oso garrantzitsua da herritik herriarentzat festak egitea eta ez bakarrik udaletxetik egindako gauzak, orduan hemen gaude atope, apoiatzen bai. Ez dugu erraztasunik eduki herri San Ferminetan egu gehiago presentzia edukitzeko, baina, faltan botatzen da ez, beste egunetan espazio hau ez edukitzea. Ez alternatiba bat izateko kulturari dagokionez, eskaintza musikala izateko, baina modu politizatu batean bebai, eta kolektiboak ere behar dutelako saretzeko eta diru ateratzeko gune hau. Hori batean egun batean bakarrik, behintzat etortzea garrantzitsua zela uste dugu. Azkenean geratzen gara alde hori gabe, ez dira gure San Ferminak eguneko egunean. San Ferminetan etortzen dira kanpotik jende pilo,
eta gure guneak izatea garrantzitsua dela uste dugu. Geroz eta jai privatizatuagoak, geroz eta jai komertzialagoak eskintzen dizkigute, ari dizkigute herri mugimenduaren espazioak kentzen, eta horren aurrean indartu barra ditugu eta jende aktibatu barra da herri San Fermin herrikoiei indar berria emateko eta berriz bultzada bat emateko, ze bestela kenduko izkigute ditugun espazio gutxioiek ere. Udaletxetik ari dira kentzen herriko gauza guztiak eta bakarrik haien jaiak dirua ateratzeko nire ustez eta ez autogestionatuta edo hori gurea den festa kendu nahi dute guztiz. Alde batetik ahul gaude, mugimendu bezala, ez? Eta bestetik udaletxeak ez du erraztasunik jartzen. Ikuste pandemia eta gero erabili zutela paroi hori, ez? Eskusa bezala gauza guztiak mozteko. Gaiztoak iritsi direla, bazeuden ja, baina iritsi dira ez dakit gero eta indartsuago daude, ez dakit nola egiten dute, baina nahi dute kendu dena eta ari dira lortzen. Udaletxeak oztopo gehiegi hartzen ditu eta zaila da ezer prestatzea, debekuak eguneraukoan ikusten dira. Nahi dutela realitate euskaldun, antikapitalista, feminista eta bar, bazterrera eraman, ikustezin bihurtu, tokatzen da erantzutea, aktibatzea eta antolatzea berriz indartzeko, ez? Herritik herriarentzat jaiak eta upa San Ferminak, baina hemengo San Ferminak, horrelakoak. Gora San Fermin, feminista, errespetu askorekin, gora autogestioa eta gora herri San Ferminak. Gora la farandula, beti. Alduten enean jendeari esango nioke olako gauzak bai edo bai babesten saiatzea. Behintzat, egun bat barri baldin badago, ontara bai etortzea. Deskantzatu behar baldin baduzu, deskantzatu beste egun batean. Gora herri San Ferminak! Eta Fakupen! Eta gaur goizero bezala kiliki eta erraldoiek hartzen dituzte Iruñeko kaleak eta guraso eta hor mordoa hurbiltzen dira bertara. Goizero, guraso, aitatxi amatxi, seme alabak eta hainbat gaupasero biltzen ditu kiliki eta erraldoien konpartsak musikak lagunduta. Iruñeko zoko ezberdinetatik egiten dute ibilbidea eta zer nahi duzu erratea? Nik erraldoi batzuk aukeratu beharko banitu, toko-toko eta braulia izango lirateke. Zer moduz kiliki eta erraldoia gustatzen zaizkizu? Bai, niri bai. Hau txikitxot momentuz dago ikusten eta gau egon dia egoten dira zo gustora. Bai. Zenbat egun etorri zarete? Egunero. Egunero. Onderaino, baina gustora. Bai. Orain gaude bestaldia migetzen San Ferminak, ez? Eta jakingo zenuke erraten zein den zure kiliki edo erraldoi favoritoa? Nire da braulia. Nire aitona datzetu zuen brauliak, aspalditik eta gordun horgatik. San Fermin eta uda bete-betean uztailaren 23rako hauteskunde kanpaina soikoan gaude. Hauteskunde kanpainak 5. eguna du eta Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra iraganda. Proposamen gutxikoa eta liskartsua. Gobernu osaketari dagokionez, Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute eta EH Bilduk eta eskerrak subiranotasunera, eskerrerantz eta antifasismorantz joko dute. Y usted que está muy preocupado por pasar a la historia. Sozialistek eta popularrek lehenengo aurrez aurrekoa izan dute, eta azkena. Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok PSOEko eta PPko presidente gaiek. Nahiko eztabaidatsua izan da eta proposamen gutxikoa. Batak bestearen txanda zapaldu eta edukiak baino formak izan dira deigarriagoak. Con la prohibición de las concentraciones contra la violencia machista, señor Feijóo. Ustedes han tragado la censura en un pueblo que agredió a su mujer. Gobernuarentzat azken urteetako kudeaketa defendatu du Sánchezek. Ura ordea hondamendiaren parekotza jo du Feijóok. Voxekin egindako itunak leporatu dizkio Sánchezek popularrari. Es una claudicación ante el machismo. Y es lo que usted está haciendo, y su partido, con estos vergonzosos acuerdos de gobierno que está firmando con el partido de Abascal. Eta EH Bildurekin adosturikoak leporatu dizkio Feijóok sozialistari. Argi dago bien arteko lehian batak besteari aurre hartzeko PSOEk ezkerrekoen babesa beharko duela eta PPek Voxekin bat egin beharko du eskuin muturrarekin. Gainerako alderdiek debatean ez dodenek zer diote?
Bada ez daudela bi aukera besterik, alternatibak badaudela. EH Bilduk eta RC subiranotasun-erantz, ezkerrerantz eta antifasismorantz joko dute. Alaxe azpimarratu du Arnaldo Otegik Durangon egin duten ekitaldi politikoan. Gu beti egongo gara ezkerrean, eta antifasismoan. Eta hori gertatzen da Estado Espainolean eta toki guztietan, printzipio politiko bada. RC-ko Gabriel Rufianek adierazi du uztailaren 23ko hauteskunde orokorretan asko dagoela jokoan. Más allá de nuestras banderas, nos lo jugamos todo, incluso nuestra libertad. Madrilgo Auzitegi Konstituzionalak pasaden astean hartu zuen erabakia gaitzetsi eta euskaraz aritzen diren udalei babesa adierazteko elkartaratzeak egin dituzte Zarautzen, Arrasaten eta Mutrikun. Ostiralean udalerri euskaldunen mankomunitateko 125 alkate eta hautetzik egin zuten agerraldia epaia salatzeko eta euskaraz lanean jarraituko dutela adierazteko. Oraingoan herritarrak aldarrikapenarekin bat egin ahal izan dute. Azken ikasturtean Nafarroako gobernuak bertan behera utzi zuen Mirabai Ezelredin eskola erlijiosoaren batxilergoko hezkuntza ituna, LOMLOE legeari men eginez, ikasleak sexuaren arabera bereizteagaitik. Ekainean, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen hitzarmen horri eutzi behar zitzaiola behin-behinean ikastetxeari konpondu ezinezko kalterik ez eragiteko. Erabakiaren aurkako helegitea aurkeztu zuen Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak eta auzitegiak ebatzi du itunari eutzi behar zaiola behin-behinean. Azken legealdian sakabanaketa politikaren amaiera eman da eta Espainian zeuden euskal presoak Euskal Herrian daude martxotik Jaione Jauregi salbuespen. Hala ere, gradu erregresioak ez dira eten sareren datuen arabera 43 dira orain arte onartutako gradu erregresioak eta 14 aplikatu diete. Guzti honi sare herritarrak eta etxeratek eskuineko lobby deitu dute. Hasieran bertan ekibokatu ginen mundura euskaldun sortzean eta gero ez genuen iraultzaren borrokatik apartatzen jakin esna kantu bat abestu genion ze aska utxari takoiz batez el puertoko gartzelan esnatu ginen. Gasteizen errefuxiatuentzako zentroaren erreforma lanak esleitu dira. Azkenean migrazioetarako estatu idazkariak Zenarko enpresari esleitu dio. Esleipenak 4 hilabeteko epea sartzen du proiektuaren idazketarako kontratua adostu denetik. Obrak gauzatzeko berriz 12 hilabeteko epea beraz 2024ko udazkenerako izatea aurreikusten dute.
Ostia sareak espekulazioaren kontra eta lurraren defentzan mobilizazio eta borroka egun antolatu du uztailaren 15 goizean Ipar Euskal Herrian. Oinarrizko beharrei erantzun beharrean logika kapitalistari heltzen diotela eta gero eta merkataritza gehiago bilatzen dutela salatu dute. Ostiak eskertu egin du gaitza arintzen saiatzeko azken urteotan Euskal Elkargoak eta zenbait herrik egindako lanak konpentsazio neurriak bereziki, baina gehiago egin dezaketela eta egin behar dutela defendatu dute militanteek. Ingurumenari helduz, Nafarroan bero bolada handia izango dute gaur. Abizu laranja ezarri dute eguerditik iluntzer arte. Lehorteari aurre egiteko bestalde iparraldeko hondartzetan ura moztu dute dutxetan eta hankak garbitzeko iturrietan. Bien bitartean Euskal Autonomia Erkidegoan azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere, abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzeari aurre egiteko, aberentzako jatekoa kanpotik erostea erabaki du Jaurlaritzak. Lehortea ez bada harria erauntsia da, klima larrialdiak nahiko zoratu du Euskal Herriko eguraldia. Abisu laranja ezarrita dago Nafarroan eguerditik iluntzer arte. Bero boladari nola edo hala aurre egin beharko diote. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da. Erriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Lehortari lotuta Euskal Autonomia Erkidegoan erakundeetatik ikusi dute egoerako hobera egin duela. Azkeneko 6 aste hauetan hobetu egin duela, forma nabarmenean hobetu duela egoera klimatologikoak. Egin duen euriak nolabait mugatu du genduzken arazoak. Jaurlaritza eta lehen sektoreko ordezkariak bildu dira nekazaritzako eta abeltzaintzako ustietegiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzan hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazteko. Ildo horretan abereen bazka bermatzeko eta prezioen garestitzari aurre egiteko aberentzako jatekoa kanpotik erosta erabaki dute. 1000 tona lasto erosiko dizkio Jaurlaritzak Frantziari. Momentu honetan lasto falta handia dago estatuan. Zati naiz eta Euskadin euria egin duen azkeneko aste hauetan ez da horrimeste ez du egin eta dagoen lastoko burua oso txikia da. Azken asteetan egindako euriarekin egoerak onera egin badu ere Araba erdialdean eta Arabako Errioxan ekoizpenaren 20% inguru galdu da lehortaren ondorioz. Horregatik bigarrenez bildu den nekazaritza eta klima aldaketarako mahaian erabaki dute laguntza hauek onartzea. Joan den asteko kazkabarrek bestalde Araban eragindako kaltei dagokienez horiek zenbatzen eta aseguruen estaldurak aztertzen jarraitzen du Eusko Jaurlaritzak erabakiak hartzeko. 30.000 hektare afektatu zituen eta galera nabarmenak izan ziren. Ipar Euskal Herrian ere Ezpeleta eta Senpere hondamendi eremu izendatzea erabaki dute azken aldiko eurite eta kazkabar erauntziengatik. Bertako piperren uztaren zati handi bat galdutzat izan ostean. Eta Ipar Euskal Herriko kostan berriz aurreikusi daiteken lehortea dela eta neurriak hartu eta ura moztu dute Lapurdik hondartzetako dutxetan eta hanka garbitzeko iturrietan. Eusko Jaurlaritzak Zabalganako tranbiako eraikin proiektua esleitu du, IDOM enpresari proiektu honen idazketa esleitu dio 433.416 euroko inbertsioarekin eta 15 hilabeteko epearekin. Proiektu hori onartu eta hiru erakundeek hitzarmena sinatu ostean obrak lizitatu ahalko dira. Ez dute data zehatzik eman nahi, baina 2027ko tranbia martxan izatea espero da.
Udalak 400 ekintza baino gehiago antolatu ditu Andrea Mari Zuriaren jaietarako. Kontzertuez gain, umorea, folklore, arabiar, sokoa eta Florida parkeko dantzagarriak ere izango dira protagonistak. Berritasunen artean, umeentzako egitarauaren ordutegia 30 minutu aurreratu da eta harrigan esartzen den abentura parkea handitu egingo da. Bestalde, mugikortasun urriko pertsonentzako guneak ezarriko dira ikuskizunetan eta kontzertuetan. Chadas, pueden apuntarse ya al sorteo porque el plan... Eta batzen gaituena goratzeko gauza garela erakusten du. Bestalde bizikidetzari, anaitasunari eta kideko balioi hoi baino garrantzi handiagoa ematen dizkiegu jaietan hiri plural honetan. Ciudadana, el sorteo se va a realizar a porque eso está contemplado. Andre Mari Zuriaren txapelketa bueltan da abuztuaren 4tik 8ra, hogeta pilotalekuan jokatuko da, pilotari bikainak bilduko ditu 2023ko txapelketak. Sarrerak Entradas Fronton web orriaren bitartez erosial izango dira. Eta gaur gaueko 10etan geltokia saioa Hamaika Telebistan. Iruñeko autobus geltoki zaharreko geltokia proiektua ezagutuko dugu, non ekologia, ekonomia solidarioa edota kontsumo taldeak biltzen diren. Solasaldian parte hartuko dute June San Millan, Josu Ortigoza eta Carmen Lakuntzak. Gerora, Koldo Garziak errezta goxo-goxoa prestatuko digu, porru erreak, dilista humusa eta eskarola entzalada. Gaur gaueko 10etan Hamaika Telebistan eta hamaika.eus atarian. Iritsi gara geltokia saioaren azken atalera. Eta azken atalean, Iruñako geltoki zaharra ezagutuko dugu. Bertan gorpuzten bait dira, orain arte jorratu ditugun, gai eta ekimen asko. Elikadura burujabetza, efizientzia energetikoa, ekonomia sozial eta solidarioa, mugikortasun efiziente edo jasangarria, azken finean guzti hauek gorpuzten duten geltoki zahar hau ezagutzeko aukera ere edukiko dugu erreportaje eder baten bidez. Solasaldiak beti bezala, bertako proiektuak aurrera ateratzeko ezinbestekoak diren personekin eta bukatzeko hemen bertan jatetxean dastatu dezakezuen jaki goxo bat prestatuko digu Koldo Gartziak. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Baita gaur hauteskundeen aria jarraituz, Guillermo Presa Arabako Sumar alderdiko kide izan dugu gurean eguerdiko magazinean eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Eta iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako gurekin dugu gaurkoan Guillermo Presa Sumarren zerrendaburua Araban. Eguerdion, Guillermo. Eguerdion eta eskerrik asko aukera hau emateagatik.
Bueno, lehenengo, kanpainako 5. egunean aurkitzen gara, aurreko hauteskundeen agiarekin oraindik, ezta? Sumar koalizikoko hautagaia zaitugu arabatik, nola aurkitzen zara erronka berri honen aurrean? Niretzat, kanpaina hau erronka pertsonal bat da, zerrenda burua nahi zen lehenengo aldia delako, baina gogoz hartu dut. Eta, nola ikusten duz adibidez taldea datorrenari begira? Taldea motibatuta ikusten dut. Uste dut Yolanda Díazen lidergoak berriro berpiztu dituela esperantzak, nahiak gure militantzian, eta berez kanpaina on bat egiteko nahiekin. Izan ere ez da erreza izan, ez da? Sumarren osaketa, tirabirak egon dira, eta, zuk nola bizi izan duzu prozesua? Niretzat akordio historiko bat lortu dugu, egia da zaila izan dela, 15 alderdi politiko zeuden akordio bat lortzeko, niretzat oso positiboa da, gizartearen aniztasuna eta plurinazionalitatea islatzen duelako akordio honek. Gero, lehen aipatu dugu, opor garaiak eta San Ferminen hasierak bezalako irudi batzuk utzi dituela kanpaina honek, eta askotan entzun izan dugu, gogortegarako begirako kanpaina gogorra izan ohi dela, zer espero genezake? Egia da, uztailean izatea hauteskundeak pixkat arraroa dela, ez da lehenengo aldia, 2020an uztailean izan genituen hauteskundeak, Urkullu lehendakariak bertan jarri zituelako eta gainera pandemia garaian, ez da. Baina nik ustek jendeak badakiela asko dugula jokoan hauteskunde hauetan, eta berez naiz eta oporrak edo udara izan, parte hartze handia izango dugula hauteskundeetan. Gainera ikusi da, ez da? Nola posta bidezko boto eskaera hori asko handitu den, ez da? Bai, eta hori eslatzen du parte hartze handia izango dela, bai. Eta, badago nahi hori hauteskunde hauek bipartidismoaren aldean kokatzeko, ez da? Bi alderdien lehia bat izango balitz bezala. Nik atzoko eztabaida ikusi nuen, Sánchez eta Feijóoren artean, ez zitzaidan bat ere gustatu, iraganera begira egon ziren eztabaida osoan, gainera tonu zakar bat erabiliz denbora guztian, eta nik uste gure herriko gizartea askoz anitzagoa dela, eta hori islatuko dela ere hauteskundeetan. Askotan entzun da, asko dagoela jokoan hauteskunde hauetan, zure ustez, zehazki zer dago jokoan? Bi aukera daude hauteskunde hauetan. Lortutako aurrerapenak blindatzea eta aurrera egiten jarraitzea, edo bestela lortu duguna galtzea. Eta nire ustez, PP eta Vox horretara datoz, aurrera pausoiek deusestatzera. Gainera gian horrek, galdutako eskubide horiek galtzea, jendeak ez dakit bultzatzen du hauteskunde hauetan boskatzea izan daiteke hori, ezta? Bai, jende asko kezkatuta ikusten dut, LGTBI kolektiboan, emakume gazteak, langileak ere, eta beraz, bultzada bat egongo dela, espero dut, bai. Bestetik, EAJak eta EH Bilduk aipatu dugun eskematik aldendu nahi dute euren kanpaina, eta Euskal Herritarren ahotsa Madrilela nork eramaten duen dago lehian, ez da? Eta, aipatzen da ere, baita zeinbait beste gobernuak osatzeko, bai EH Bildu eta baita EAJ giltza izango direla gobernua osatzeko. Nire ustez, hauteskunde hauetan jokoan dagoena da nork gobernatzen duen estatu mailan. Eta beti EAJ alderdia kanpaina gaudenean esaten du Euskadiren ahotsa eraman nahi duela Madrilera, baina galdera da zein den beraientzat Euskadiren ahotsa. Euskadin ez dago ahots bat, ahots asko daude. Gizarte anitza delako, ez da, langileen ahotsa, edo enpresarien ahotsa. Noren ahotsa eraman. Nire ustez, EAJ saiatzen dena Madrilen da, privilegiatuen, enpresa handien ahotsa eramatea, ezta.
Eta berez hori esango nuke, EH Bilduri berdina. Hemen jokoan dagoena da, EH Bilduren aurrean egotea gobernu aurreakoi bat, beraiekin paktuak egin aldituena, edo beste gobernu bat ezinezkoa izango dela paktuak egitea. Eta, ikusitu hainbat inkesta edo, eta inkesta batzuk adibidez badiote, PP-ek irabaziko lukeela, Voxek adibidez boto asko galduko dituela, PSOE aurkituko zela bigarren indar bezala, eta Sumar hor dago, ezta? Zuk nola ikusten duzu panorama? Inkestetan ikusten duguna da, Sumar gorakada egiten ari duela, eta nik uste urrengo bi asteetan gorakada hori kontsolidatu egingo dela. Gainera, iragan hauteskundetan ahalegin handiak egin zituen EAJak, ezkerra hainbat gobernutik ateratzeko, eta horien artean Gasteizko alkatetza dugu, ezta? Eta EAJak PPrekin azken hilabetean egin dituen paktuen inguruan zer nolako irakazpena dugu? Niretzat irakazpena argia da, beti eskuinek ados jartzen direla, naiz eta batzuk esan hori, Espainiar eskuina esan edo Euskal eskuina esan, beti nahi komunak dituztela eta ez dutelako inolako arrazorik, naiz eta Alderdi Popularra eta beste AJ izan, akordioak lortzeko. Eta ez dutela inolako erreparorik akordio bat lortzeko bai. Eta datornari begira, zein izan beharko luke gasteiztarrek edo arabatarrek argi utzi beharreko marka gorriak? Nire ustez gure herrialdean ditugun erronkak trantsizio ekologikoari lotuta daude, hirigintzari, mugikortasunari, eta adibidez kasu konkretu bat da, Zubillanan daukagun gaz pozo hori ez irekitzea, ez ustiatzea, frackingari ez esatea. Eta boto erabilgarria eman behar dela aldarrikatu ohi duzue aukera politikoek, zergatik eta zertarako Sumar? Ia da, kanpainan alderdi guztiok esaten dugula, ezta? Gurea dela botu erabakigarria, baina niretzat Sumarren botoa oso importantea da Araban. Guk Alderdi Popularari kendu aldiogula eskaino hori, eta Arabako eskainoa lortzea gobernu koalizio aurrerako bat egotearen bermea delako. Eta horiek ala, datornari begira, zein da Sumarrek Madrila begira eramaten duen proposamena? Nire ustez, egin dugun proposamenik interesgarria momentu honetan da lanaldiaren erredukzioa soldatarik murriztu gabe. Lortu duguna da denboraren afera debate publikoaren erdialdean kokatzea. Baina justo lanaldiaren murrizketa hori baduela urte asko jarri zen erdigunean, oraindik 40 orduko lanaldiarekin jarraitzen dugu, okertzen ez baldin bada naiz, 100 urte baino gehiago dira lanaldi hori dugula. Posible ikusten oso azkenean enpresariak askotan guztiz kontragertu dira. Espero dugun hori gertatzea, enpresariek ez daudela ados egongo, baina nire ustez posible da. Enpresariek ere esan zuten ez zela posible izango soldata minimoaren igoera, lan erreforma, baina azkenean nire ustez Yolanda Díezen lidergoak eta bere karisma pertsonalak lortu duela aurrerapen horiek bermatzea. Gainera justu lanaldi murrizketari buruz egia da 40 ordutan ezinezkoa dela guztiz produktiboa izatea, eta askotan hainbat adituk edo hainbat pertsonek esan dute lanaldi murrizketa horrekin produkzioak hobera egingo lukela edo ez bakarrik produkzioa ez, baizik eta baita ere langileen osasuna, lan osasuna eta holakoak. Bai, gainera daukagun paroarekin guztiz posible da lanaldia murriztea, eta gainera enpresa handiek sekulako benefizioak izan dituzte azken urte hauetan, eta benefizio horiek banatzeko momentua da. Eta ze paper du Sumarrek PP eta PSOEren arteko lehian? Nire ustez gure papera hor da alderdi sozialistaren aldean kokatzea, baina alderdi sozialista
politika aurrerakoiak egitea bultzatu. Badakigu Alderdi Sozialistak batzutan beste plan batzuk dituela, adibidez saiatu zen Albert Riberarekin gobernu bat sortzea, guk uste dugu Sumar eta Alderdi Sozialistaren arteko gobernuari benetan izango dela aurrera pausoak emango dituena. Orduan, zalantzari barik, posible ikusten duzue PSOE eta Sumarren arteko gobernu eraketa bat, ezta? Nik uste, koalizio gobernu hori errepikatuko dela, eta gure nahia da, noski, gobernu horretan pisu gehiago izatea. Aipatu duzu lehen, nola inkesten bera, Sumarrek gero eta boto gehiago eskuratuko dituela, ondino egia da, bi aste gelditzen direla, izan ere, foku importante bat izango da, ez da, ea Sumar hirugarren indarra den edo ez? Ni ustez, hau guztiz garrantzitsua da. Sumar hirugarren indarra bada, benetan lortuko dugu koalizio gobernua berreukitzea, eta hirugarren posizio hori Vox alderdiari kendu behar diogu. Guztiz garrantzitsua da. Bestalde, Feijóok irabaziarren, Voxen babesa beharko luke gobernu eraketarako, zer suposatuko luke horrek? Azken aste hauetan ikusi duguna da, Alderdi Popularrak ez duelako inolako errepararik Voxekin gobernatzeko, Voxekin paktuak egiteko, eta niretzat oso arriskutsua da hau, benetan eskubide zibila, politikoak, askatasunaren heinean oso kaltegarria izan daitekela. Gainera, atzoko eztabaidan, Feijóok adierazi zuen, gehiengoa lortu ezkero, berak irabazi ezkero, ez lukela beharko Voxen babesa, baina argi eta garbi dago azkenean gobernua eratzeko babes hori beharko duela. Orduan ez zuen ez da erantzun, ez? Seguru Voxen babesa beharko duela. Bipartidismoa ez da berriro itzuliko. Unidas Podemosek lortu zuen hori. Bipartidismoa deusestatzea, bukatzea sistema horrekin, eta orain deguna da partido askoren arteko paktuak aurkitzeko beharra, eta batez ere bi bloke, ezkerreko bloke bat eta eskuineko bloke bat. Baina PP eta Vox batera joango dira, bloke bat dira. Gainera, bipartidismo horretatik aldegintzea, horrek bai onurak ditu, ez? Azkenean gobernu eraketak, ezkerra eta eskuina, baina alderdi ezberdinek ikusti da nola hainbat erreforma edo lege aurrera eraman dituzten. Bai, ikusi dugu azken urte hauetan, koalizio gobernuari esker, nire ustez, demokrazian egin diren aurrerapen pausu handienak ikusi ditugula. Eta hori, hain zuzen, koalizio gobernu bat dagoelako da. Bi alderdiek beraien artean kontrolatzen dira, eta Espainiako kasu batez ere, gure espazio politikoak bultzatzen dituelako aurrerapen pausu horiek. Alderdi sozialistak bakarrik ez lituzke egingo. Eta bestelako foku bat gainera, parte hartzean badago, lehen aipatu dugu, kezkatuta zaude parte hartzearen inguruan? Nik egia esan ez. Usteet jendeak badakiela, jendeak ulertu duela, asko daukagula jokoan, hauteskunde hauetan, eta parte hartzea handia izango dela. Gainera ikusi da, nola behin udal eta foru hauteskundeak eginda, PP eta Voxen osaketak egin ostean, hainbat hiriburutan, herritan edo probintzietan, gizarte eskubide batzuk ukatu direla eta horrek beldurra ematen diela gizarteari, eta orduan horrek, bultzada emango dio. Nik uste, azken aste hauetan ikusi duguna da trailer bat. Trailer bat, gero pelikula bat, ekarriko duena, orduan saiatu behar gara hor gelditzen, bakarrik trailera. Uste, azken aste hauetan ikusi duguna, inork ez duela nahi, estatu mailan gertatzea. Eta, dagoeneko, ez da aste bete pasatu kanpaina hasia horretik, galetu nahiko nizuke, zein da egun hauetako balantzea, eta nola ikusten duzu aurrerantzean jango dela kanpaina?
Balantze positiboa egiten dut, azken egunetokoa. Jendea eta militantzia benetan hor nahiekin ikusten dut. Eta nik uste, hauteskunde kanpaina hauetan emergentzia klimatikoaren arazoa eukiko dugula. Ez da ikusten dugu, hori, mitinak eta sekulako beroarekin egiten ari ditugula. Eta aukera bat da ere, eztabaida publikoaren erdigunean emergentzia edo larrialdi klimatikoa kokatzeko. Gainera, justu, emergentzia klimatikoa aipatuta, orain Euskal Herrira bero olatu bat dator, eta hori agerian gelditzen da. Eta gauzak horrela bukatzeko, galetu nahiko nizuke, zein mezu zabaldu Euskal Herritarrei uztailaren 23 begira? Esango nieke benetan bozkatzera joan behar dugula guztiok, ekidin behar dugula Alderdi Popularraren eta Voxen arteko gobernu bat, eta aukera dugula aurrera pausu horiek, legegintzaldian zehar egin diren aurrera pausu horiek blindatzeko, eta gainera aurrera egiten jarraitzeko. Eskerrik asko gurekin izateagatik, Guillermo Presa, Zumarren zerrendaburua Araban. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago, 11.eu atarian. Bihar arte. Aldean, justo kontrako gertatzen da, ez? Kaosetik orden batera, lasaitasun batera, ez da horren komunitatea, elkarlana, orduan, pixkat bai irudikatzen dela individualtasunetik, kolektibora, ez, joaten den pixkate linea. Eta orduan, izan zen bere garaian ideia bat bakarrik egin nahi nuela, baina azkenean bukatu da proiektu potente batean, 17 pertsonetakoa. Orduan, izan da talde bat oso potentea, oso langilea eta oso profesionala.